Azkeneko egunetan ari naiz deskubritzen honek badaukala alde on bat. Badagoela ikusten ez den zerbait, nik esango nuke miresgarria, badagoela dimentsio humano oso sakon bat guztion artean osatzen duen komunitate hontan. Eta halako momentuetan, momentu intensoetan, tentsioa dago momentuetan, presio handia dago momentuetan, azaleratzen dena. Eta da, gure arteko konplizitatea, gure arteko zaintza, galdetzea nola zaude, nola gaude, nola egin duzu lo, ondo jaten alduzun, denbora hartzen alduzun, etxean egoteko, kirola egiteko, burua despejatzeko, elkarri egiten dizkiogun galdera dira oso sarri, halako momentuetan publikora atera aurretik, edo kotxean goazenean, edo eskualdetara goazenean, eta jendearekin egoteko aukera daukagunean. Eta nik sentitu dut babes hori. Eta horrek badauka gauza on bat. Halako momentuak aringarriago egiten ditu honek, eta gainera rekonfortantea da. Eta nik uste dut, ikusiko du datozen astean nola doazen, baina momentu izango genuke ondo doazela eta indarra sobera daukagula.